Abuztu erdialdetik dago instalatuta Lapurdiko herrian, baina udalaren baimenik gabe eta eremu pribatu batean. Zirkuak animalia basatiak ditu eta ikamika sortu da Urruñaren artean eta baita sare sozialetan ere. Zabata zirkuak ikamika sortu du Urruñan, batetik herriko etxearen oniritzirik gabe instalatu baitira, eremu pribatu batean kokatuz, herriko laborari bati lurrak alokatuta, eta bestetik berriz animali basatiak eduki eta horiekin ikuskizunak eskaintzeagatik aldeko zein kontrako iritziak sortu dira, bai herrian baita sare sozialetan ere. Hori bakarrik ez, zirkuaren ikuskizunak iragartzeko moldeak ere haserrea piztu du, non nahi eta nola nahi ezarri baitituzte afitxak herrian zehar. C'est vrai que c'était envahi les premiers jours. L'affichage, donc, il faut arrêter, c'est de la pollution visuelle déjà.